Pertsona migratzaileak mehatxu bezala aurkezten dituzten gorroto diskursoak non nahi zabaltzen ari dira. Bai hemen, legebiltzar ganbara honetan, bai Europako instituzioetan. Arrazismoaz eta populismoz erekitzen den eta askotan datu faltzuekin osatzen den ideologia goraka doa munduan. Hauei aurre egiteko besteak beste, migrazio politika publiko, errealak, integralak, multidisziplinarrak eta eraginkorrak behar dira. Erantzunkidetasunatik, egoerari aurre egiteko, honen eta gaiztuen mezuetatik aldenduta, liskar eta zarata gutxiago eta akordio eta ardura gehiago behar dira. Gure taldeak baiezko botoa emango dio lege proposamen honen tramitazioari, eta aurrera joan ez geroz, gure proposamenak emendakin bihurtuko ditugu. Hori bai, gaztelaniaz esan dudan bezala. Estatuko gobernuak migrazioaren erronkari aurre egin behar dio modu integralean, eta ez zauriak suertatzen direnean partxeak ipiniz. Eta kompetentzia hori berea du, propia du, eta ez da bideratuko adostasuna landu ordez krispazioa bultzatzen bada. Ez da gutxiago ere konferentzia sektorialak dirauen bitartean, erkidegoetako arduradun politikoak batzartuta dauden bitartean, ministroak batzarratik atera eta barruan eztabaidatzen denaren inguruan prentzaurrekoak ematen badira. Akordioak nahi badira eta gaiak merezi eta behar du, hauek bilatu behar dira ere, adostasuna bi norantzko eragiketa baten ondorioa baita. Euskal Taldeak, Eusko Alderdi Jeltzaleak arduraz jokatuko du lege proposamen honen tramitazioari bide emateko aldeko botua emanez. Mila esker.